zazpi talde baditugu hemen, haien artean lehiatuko direnak. Zazpi taldeen artean badaude Garagardo jasotzaileak, Oitxingas, Xabusarrak, Kamorra, Xixers, Mortaja eta Tunak. Orduan, gaurko egunean egingo dutena izango da normalean txapelketetan aritzen diren frogaz berdinen batuketa. Lehenengo egingo dutena izango dira lokotx guztiak jasoko dituzte, horren ostean txingalariak biloan etorri eginen ditu hemen daukagun markaraino. Hau eta gero zakulariak korrika bat emango du buelta osoan zehar, eta iritsiko da karparen bigarren makillaraino. Orduan eskatuko dizuet hemendik alboratu albatzarete pixka bat, korrikalaria iritsiko da hemendik karparen bigarren hankaraino. Orduan hemendik bidetxo bat egiten badiogu primeran. Hemenez. Primeran. Orduan hemendik abiatuko da, hortik bueltatu, eta hemendik sartuko da trontzalarien aurretik, eta horrela 3 zakulari izanen ditugu. Eta horren ostean korrikalariak 3 emango ditu, eta azkenik frogarekin amaitzeko trontzarekin korte bat eginen dute. Guzti hau 3 aldiz errepikatuz. 3 txanda izanen dira, eta haien artean 3 denborariko berenak egiten dituztenek pasako dira finalera. Orduan, gehiago ez nahasteko, emango diogu hasiera gaurko lehiaketari, zozketa jada egina daukagu, eta lehenengo txandan, Garagardo jasotzaileak jarriko dira lehenengo hilaran, bigarrenean Xixersak, eta 3. Atunak. Orduan, kirolariak preska zaudete, jarriko zarete bakoitza zuen hilaretan eta tokietan. 1, 2, 3, ba! Ez dugu aipatu, baina lokotxetan lokotx bat saskitik kanpora jaurtitzen bada, jaso behar da, eta horrengoa botatzera joan. Garagardo jasotzaileak txingetan, Xixersak ere bai. Paretxo dabiltza taldeak, zakuarekin 3 zakulari ditugu, orduan 3 errelebo ikusiko ditugu. Kontuz izkinetan batez ere, kostatzen dela buelta ondo ematea. Korrikari ekin diete 3 taldeek, 3 buelta emanen dituzte, orduan indarrak ondo neurtu beharko dituzte, ez gastatzeko lehenengo bueltan denek. Trontzari ekingo dio lehenengo taldeak, bigarrenak ere bai eta 3. berehala emanen dio.
Trontzanika lasai ibiltzea zuzen eta inolako gora berik egin gabe. Atxunen taldea amaitu du eta bigarren rondari ekingo diote. Eskatuko diogu mesedez kirolariei trontzetatik alboratzeko jendeak ikustezan ez dutelako ikusten nola doazen eta animatu ahal izateko ahalik eta bere. Kisez taldeak amaitu da lehenengo kortea. Hirugarren taldea prest. Eta trontzan dena bidezkoa izateko aldaketa egingo dute haien artean. Goazen animatzera kilolariak pixka bat. Venga, animo, animo, animo! Lehenengo taldea trontzan hasi da eta beste bat korrikan eta hirugarren taldea korrikan ere hasi berri da. Lehenengo ronda da, bigarren ronda da, oraindik erabakitzeko dago hirugarren rondan gertatuko dena, ze trontzan asko nabaritzen dira material eta bikoteen arteko desberdintasunak. Bueno, aragoetan ez dugu esan, baina beti kirolariek
diren bat ataskatua geratzen bada, gainontzeko taldekideek lagundu gaiko diote desataskatzen, gertatu den bezala ekimen taldean, eta lehenengo kortea amaitua. Bigarren kortea ere amaitua, eta badatozte azkeneko rondara lehenengo biak. Azkeneko rondan daude, animatu eta txalo bero bat amaitzen dutenean guztiei. Erraza ematen du kanpotik, baina ikusten ditugu kirolari guztiak lehertuak amaitzen dutela, arnaz estuta. Azkeneko lokotxa. Lehenengo taldea trontzan sartu da. Jendeari alboratzeko trontzetatik gainontzekoek ikusi ahal izateko. Eta jartzeko publikoaren lekuan eta plaza garbi uzteko denek ikusi ahal. Amaitu berri dute, oraintxe esango digute zer denborarekin. Lehenengo taldeari 11 minutu eta 51 segundu kostatu zaie proba amaitzea. Apuntatuko dugu ea datorrengo txandetan denbora hori hobetzen duten edo horren atzetik joan diren.
guztuan xuxer. Lehenengo ronda amaitu da txalo bero bat guztiei eta guazen kirolaria prestatzena bigarren rondarako. Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, familia osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Antsietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna. Elegberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa. Amortizazio planen azterketa. Ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa. Finantziazio aukerak, Elegberri.